Thank you for the happiest year of my life. Kaixo ekipo, zer moduz zaudete? Bueno, iritsi da urteko egunik onena, hau da, maiatzaren 22, nire urte betetzea. Eta hementxe nengoen ohean, en plan, lasai ez dut altxatu nahi ze gustora nagoen, eta pentsatu dut, wow. Eta grabatzen baldin badut nire 33. urte betetzearen eguna. Eta hementxe nago, kamera eskuan, beraz, prest zaudete, bagoaz. Kaixo kuadrilla, zer moduz zaudete, bueno, ez dakit zerbait entzungo den, baina lehenengo plana, eguneko lehenengo plana izango da gosaltzea. Amaren oparia izango da, beraz, bagoaz, nire kafetegi gogokoenetako batean gosaltzera, eta orain ikusiko duzue. Zerbait entzun baldin baduzue, noski. Bueno, ekipo, etorri nahi, departamentura eta topatu dut, olako sobre bat, eta olako opari bat, bueno, nire departamentuko kideena, etxari dira hemen inguruan begiratzen eta grabatzen. Eta, bueno, hementxe dedikatorias eta zorionak, orain irakurriko dudala gero, baina orain unboxinga. Zer izango da, nik uste dut izango dela kotxe bat. Liburu bat o DVD bat. Sukaldatzeko, eske gero fijatuko zarete zer ekarri diedan. Me encanta. ¿Sabéis qué tal? Me encanta. ¡Ay! Pues no encontraba de esta. Pues ez nuen topatzen horrelakorik, así que super ongi, así que mila esker. Bueno, eta nik ja ekarri dizkiet ere gauzatxoak, laianako pastak. Gero ere badut beste kaja bat irakasleen gelan uzteko, ikaslei ere, eta eske honegatik egin dugu barre, ze justo ekarri dizkiet magdalenak. Kaixo kuadrilla, zer moduz zaudete? Bueno, ja, egonez lanean, azkeneko orduan egin dugu merendola, ni urtebetetzaren gatik, hori proposatu zuten ikaslek, nik ez nien ideiarik eman, osea, jurau, eta orduan ez dut ezer bazkaldu, eta orain banago ebet idoiarekin nire zatera. Eta orain ikusiko duzu zer hartu dugun. Eta begira, bagaude Kortau kafe dagoela Merkaderis kalean, eta berria da. Begira ze polita. Toño, naturi, bueno, ez hori. A ver, ametxe bat. 8 horas más tarde. Una eternidad más tarde. Ez dizut esango, bestela ez da betiko, así que... Eta nahi? Ara, jate. Bueno, ekipo, ja beste leku batean gaude eta begira norekin. Berriz! Pinipon. Eta giren nore ekarri nagoen, osea... Hola? Hola? Zer egin nahi nauzu? Zer egin nahi nauzu? egin? Bai. Ez, hau da sorpresa bat. Gustatuko zaitu. Ikusiko dugu horrek. Lagela batean dago. Ze, begira, osea, uxoren sorpresa izan da, pak gorritoa. Orduan banago probatzen, justo nahi duguna gorria, baina ez dago tailan. Eta tailan biekizelean dago berdea. Ez dena itxusia. Osea, polita da, baina nik nahi dago gorria. Ea dagoen eskatuko dugu bestela, pues, berdea. Uxue maite zaitu.
Gaur zure urte betetzea da. Zenbat egin dituzu? Kristoren urteak. Vale, a ber, nik daukat galdera bat zuretzat. Hor, eskuartean daukazuna, da, poltsa bat, ez dugu ikusi, zerena den. Erakutsiko diguzu zer dagoen barruan? Bai, orain imaginatzen utxa dagoela. Nire osasuna bezala. Dago, tatzen datxa. Ala! Da, brokoliaren kolorea. Berdea, oza da. Gehiago gustatzen zaidan berde kolorea. Ezakitze panzone den, baina bueno. Eta dago superpozi, pero ya jatzearko dut, ikusiko dut zergatik, baina usue pasatu da, bere opariarekin, baina, bueno, esatean, gorritazkit gorrika. Gorri-gorria ez da, baina, osasuna bai. Beraz, dago superpozi, egia esan, lehenengo kamiseta, eta urrena izango da serigrafiatzea, zer jarriko dut hemen atzak. Azkakuso, zenbaki, ideiak hartzen ditut. Beraz, utzi iruzkinetan, beraz, zer gomendio egiten didatzuen, baina, bueno, nik pixat ideia egiten daukat. Orain komentatuko dio zueri, bere irizia emateko, eta gehiagoa. Gozatzera, bale, Tradizio egun anti-sexiz. Eguna pasada, nire urtebetetza eguna pasada, eta atzo ez nuen grabatu, nola iritsi nintzen etxera, oso nekatuta nengoen eta joan nintzen zuzenean lotara, milaka mezu nituen erantzuteko, oso eskertua nago, osea, benetan, nire urtebetetzak gogoratzagatik, eta bueno, nire urtebetetza ospakizuna ez da bukatu, eta horrengo egunetan jarraituko du, beraz, blog hau ez da amaitu, bagoaz! Gaurko plana da, lanera joan, eta lagun batekin, bidatzekin, bazkaltzea. Eta biharkoa, ikusiko duzu. Bagoaz. Kaixo people, bueno, bagoaz, bazkaltzera. Nora, orain ikusiko duzu. Bueno, ni ez nauzu ikusiko, baina zer bazkalduko dugun? Bai, ze goxea daukadan, bueno, eta nago bakarrik, eizo bidi. Joago zaizu, zoom bat, olako handia. Kaixo ekipo, bueno, ja ostirala da, eta hemen jarraitzen dugu nire urtebetetza ospatzen. Gaurko momento edo gaur nori tokatzen zaio? Eso te he dicho. Gaur tokatzen zaie nire ama eta nire amonari, eta gero gauean nire lagunzuei, gainera agian bagoaz parrandan herripagainako jaietara, eta horixe. Eta bueno, entzun duzuena nire amona da, esta señora. Asko maite dut. Beno, ekipo, ikusi duzue nola jarri garen, ze goxoa. Jakin nahi baldin baduzue non hartugun hori utzi iruzkinetan eta esango dizuet. Baina, bueno, hemen txegon naiz biharko afari merienda, bueno, merienda afaria, zergatik esatzen da afari merienda, lehenago merienda baldin badago afaria baino. Bueno, egon naiz ja prestatzen, pixkat, frijitzen eta hori eta potxatzen, bihar lan gehiagiez izateko, basikamente badudalako kolaborazioa, Usueren Usueren opariaren bigarren zatia, hau da, ikusiko duzue, baina bi orduz ez nahiz egongo etxean, orduan bi ordu gutxiago ditudanak. Eta bihar ja etorriko gara oparia eta ondoren
ona patata tortillak egitera eta dena polit jartzera. Bide batez, asko gustatzen zait sukaldatzea, prestatzea, lasai egiten den bitartean eta normalean podcasten bat jartzen dut, Facuta Maldonadoren showa, baina azken astean nago a tope Sálvame zena edo Sálvame den oiekin que fuera ikusten, osea, ze fantasia da ja ikustea Twitchen, YouTubeen, normalean bere espazioa ez den pertsona batzuei, kasu honetan, eta oso kuriosoa da nola egokitzen saiatzen direnez, osea, da kriston apostua eurendako, bai produktu bezala, eta baita eurak pertsona eta profesional bezala. Maske produktua gustatzen zait gehiago aztertzea, produktua bera ere nola saltzen duten, nola egiten duten, ez pixkat friki, komunikazio frikiak, zer egingo digu. Baina, hori, esandakoa, prestatu dut, orain erakutsiko dizuet, eta jantziko naiz, eta aia gaurko afarira lan guzuekin, zeagean gero parrandan ateratzen gara, parrandan, bueltika. Herripagainako festetara ez naizela inoiz egon, eta badaude maruxak. Kuadrilla, zer modu zaudete, larun bata, igandea, ¿qué digo yo? Larun bata da, eta ja bizkotxoaren bila joan naiz, error, ze justo atean egonean deitzen diate esateko de arazo bat izan dutela obradorean o no seke, eta ea posible nuen berandago pasatzea eta ni. Gainera pasatzea, osea, 12etan, 10etarako neukan enkargatuta, deitu lehenago obradoretik, no sé. Ez que, justo badut kolaborazioa. Ezin dut, eta justo ateratzen naizenerako, ja itxita daude. Gainera aparte, justo ziztu bizian banoala, sadarrera, Osasunaren partidua ikustera, orduan, ezin ez pixkat garbitu dut etxea, atondu dut, lasaiago nago, orain pixkat zeo zer jango dut, ez dute zer jango, eta hori, kolaborazioa, eta bagoaz, sadarrera. Estamos arriba.
Kaixo kuadrilla, bueno, pasatu dira egun dexente, bi aste zehazki gaur ekainak 9 da, Europara hauteskundak ditugu, baina oraintxe bozka ematera eta gero, amatamunarekin bazkaltzera, baina, bueno, enator hori esatera, kontatu baldin badizuet ere, baizik eta bideari agurra ematera, ze ikusi duzuenez, ez nuen bideoari amaiera bat eman, primeran pasatu nuen, osea, brutala izan da urtengo ospakizuna, eta, bueno, nire urtebetetzea urte osoan egin dezaken, baina, bueno, badakizue orain serio jarrita, asko gozatzen dudala, oso eskertua nago nirekin denbora pasatzen duten guztiei, eta sikiera segundutxo batzuk edo minutu batzuk ni zoriontzeko hartu zenuten guztioi. Eta, bueno, aztu zaizuenei, pues, nire ere pasatzen zait, así lase, berdin maite zaituztet. Beti esaten dudan moduan, mila esker ona arte ikusten egotegatik, asko estimatzen dut, gustatu baldin bazaizue like eman eta partekatu betiko moduan, eta bueno, ohartxo txiki bat, ekainean, datorren asteburuan 15-16 oposaketak ditut, hementxe nago atope, bueno, atope ez, ze banoa ikustera nola den, eta kontuan izan da, zeroa dela aseguratua dudana. Beraz, beti daukat dena hobetzeko. Agian ateratzen zait, edo agertzen zait debirkin meri eta batek daki. Baina, bueno, dena dela, datorren asteburuan izango ditudala oposaketak, beraz, ez da bideorik egongo. Eta, ez dakit, noiz igoko dudan berriz, izango den urrengo astean, edo ja azkeneko astean, baina jakin, hau dela oposaketen gatik, baina hau dan ere, bideak egongo direla, osea, badut pentsatuta ja San Ferminetako blog bat, edo horrelako San Ferminen inguruko zer berezia egitea. Osea, badakit egingo dudala. Zer, zehazki, ez dakit. Baina, bueno, horixe. Beraz, badakizue, 15 eta 16an piztu kandelak, vibra super onak bidali, goizean, goiz osoan zehar, bai larun batean eta bai igandean, eta horixe, hemendikan 2 astetara, edo 3 astetara ikusiko dugu elkar, bitartean, gozatu hemen kanalean dituzuen bideo guztietaz. Maite zaituztet, aio.